parlamentoa berak ekarriko du berria, ez? Behingoz, edo, bueno, aspaldiko urtetan ez duzela guztiok egoteko, edo alderdi desberdinak egoteko, alderdi guztiak egoteko aukera izango da, jendeak aukeratzen dituen alderdi guztiak egoteko aukera izango du parlamentu honek, guztien hitza egongo da, eta gure naia, ba, guk esan duguna, ez? Gure aldan erabaki egokienak, eraginkorrenak hartu krisialdi gogorronetatik ateratzeko, eta bakea eta elkarbizitzan saiatu behar dira buru belarri guztiokan egonda, ba hori amets bat bakarrik ez, baizik errealitate bat izan dadin, eta atzera bueltik izan ez duzan. Ondorioz, ba, bueno, hor saiatuko gea eta hor lan egingo dugu guztion hitzarekin, hitza respetatuz, eta bueno, ba, Euskadirentzako izan dadila hori emaitza egokia.